Lehenengo puntua, arteko kartaren onartzea. Badago zer komentarreko horrekin dekretutan ezer susmogarririk edo? Susmogarririk ez dugu zen. Edo zen. Eta susmogarria ondo disimulatuta. Hirugarren puntuan dago, Oteizaseiko ekitaldi ekonomiko udalerrikantu inbertsio eta transferentziak eranskinak langileen zerrenda eta udal aurrekontuaren exekuzio araudia onartzea hala onartu. Hori, ez da egite, aklara da zuzen egon diren zerak, askartzak, asalduko doz, importante da, sepaki batzuk behar da bain ziren. Eta gobernakina zen urgentzia sartu dako? Lehenengo zera hori. Bale, gero altzatuko ditu. Gaur goizan bota da bai. Zu dinezu, mozal, vitaminatu zen emendakina azterenean, eta aldeko botoak izan ziren GT3, zuei biok bildukoak, eta EAJ-tik bat. Eta hau bat ez onartu zen emendakin hori, orduan, sentitzen dute akatsa hauek. Hori kontu zide gorban, nik ere nire parte daukat. Eta hor bidez, zauritzarrez inbertsioetan izan dire akatzen. Hola, izan dire. Hasieratik, ez dela huelgaz, hasieratik egon dira arazoak eta nik ere nire parte daukat eta alde horretatik emendakina orain pasauko geha mandean ginetara bakizu txigituko taldeak aurrezutako emendakina diktamenaren emaitza aipatu dut orduan bozkatuko dugu emendakina orain bildu gaur bai GT-koak bai eta EAJ ez orduan lau boto baz onartzen direz emendakinak haure kontuari eta orain honen japetzak orderi esplikazioen egon direnak 75.000 euro agertu zen dokumentuan inbertsio eskolako obretarako eta 78.000 izan behar zuen mediko kontsultategian 45.000 euro agertu zen dokumentuan eta 40.000 adostu genuen Zaberetan osasun zentroan, hauek dire diru laguntzak, 8.000 genuen janguk aurrikusita eta dokumentuan 6.000 agertzen zen. Eta gero egia da baita ere, nik hankasatu dut baita ere, 500 euro horiek, nik kontaktitzea dagoen hasierako behatxinoan ez nituen sartu. Eta gero, gehitu dira, 3.500 euro hor badaukagu maderazko integralaik igesen izuik denean aprobetxamento forestalaren inguruan maderazko integralaik atera du subasta enkantea mendien aprobetxamenduena eta 60.500 euro baino gehiago direz eta aurten kobratu ditugu zati 176 aurten orduan 500 euroko alde hori egon da 2.550.000 eurokoa eta hori hasierako onartzeko proposatzen da, hau ere diktaminatu zen eta diktaminaren esan dudan moduan hau bat ez onartu zen baita ere bilduko bi zinegotzi, GT3ko zinegotzi eta EAJ-ko zinegotzi bakarraren aldeko botagaz orduan orain bostan egingo dugu mesedez udal aurrekontuaren hasierako onarpena orduan bilduko mesedez bildu bi, GT3 bi eta EAJ ez
Orduan, Bilduko eta GTiko zinegotzien eta kideen aldeko botoaz, hasierako sonatzen da aurrekontua, eta betiko lez, behin hasierako sonatuta, bidalingo dugu Bizkaiko aldizkari ofizialera iragarkia agitaratzen den urrengo egunetik kontatzen hasita, 15 lan egun edo egun egongo da, eta epe horretan reklamaziorik ez badago, betiko txat onartuta emango da gaur hasierako sonatuzuna. Laugarren puntu eskola inbertsioen memoria onartu behar da pleno baita ere? Bai, hori da laugarren puntua da. Hor deposu de memoria, berrogeita 8.000 uste direla, hori azken finean da, onartu zen. Inbertsioetan aurrekontuan agertzen da. Eta, memoria, arkitektoak egin dago memoria, 28.000 €ko memoria hau, eta hor badaukagu aukera bat Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Saileko eraiki diru laguntza programa bitartez. Obra hauek diru laguntza eskatzeko, eta horretarako betera da memoria onartzea, gero guk diru laguntza hori bideratzeko. Orduan, deposu memoria, hau ere diktaminatu zen komisioan, eta beste diktamenen antzera, hau batez, Bildubi, GT3, eta hortako baten aldeko botagaz, onartu egin zen diktamena. Orduan, bosketa da izitzen dugu, arkitektoak egin duen memoria, 8.000 €ko aurrekontua daukana, eta honek obra direz lehioen ordezkapenak, ate printzipalaren aldaketa, atzeko atearen ordezkapena, eta jantokiaren inguruko akondizionamendu edo atzeketa. Guztira, 8.000 €. Orduan, boskatuko dugu, Bildukoak, Bildu bai, GTikoak, bai, EAJak, orduan hau bat esunatzen da. Dina dena, aste honetan hau onartuta eta akordio ziurtagilea alkatasunatuko daudia, eta bidareko dugu udalereki da diru laguntza Eusko Jaurlaritza Hezkuntza Sailera diru laguntza bat duten horra bat ditudan, bera? Ezkerra eta daudera. Guri heldu zaigu plataformatik eta bildonitan izurketa berriro desastre bat izaten ari da leku guztietatik. Eta horren gainean ia zerbait daki zuen udaletxean. Eta ze urratzen ari diren horrekin, porque antza berriro espasero da. Zera egon ginen denuen, baina Ugusaskune badazela arazoak, eta zera egon da, Ernesto egon da ikusten. Baina hor, ez da urratz legalak, prentzaurreko bat, porque katxondeo da. Instalatu, gelditzen da, berriro makina sartzen duten bakoitzean, 20 por lauz. Bai, uniku zehari... Eta eskerrak, jende hartzen da lan, ez dela. Eusko Jaurlaritzari dentro dut, segur, hemen kompromiso bat hartu zen duen, eta horren... Delito eta baina beraiek ezan da, nira. Beraiek ari da gelditzen tarteka, baina berriro azten direnean berriro makina sartzen, eta euskalo akuiferoak, euskalo ez, akuiferoak zelan nengo diren. Claro, horre, ez más de lo mismo, hauek zerbait dituten bakoitzean, bidea. Aktuazio bat dituten bakoitzean, ez dago normalik, ez dago ondoriorik, pasanka, pomolka bai, una gatzarreria. Expropiazio, berdin, egite duten edo zertan. Kamioiak, adostu duzu beraiekin ondi pasa bat diren, ajeno ginen eta lagan. Bertederoan, beste horren beste.
orain, bentonite izurketa ja, ez da hurrengo azti izan bada. Ez da nondik hartu, ja, propik dute exactamente nahi dute. Eta hori jenga gainean dagoela. Jenga gainean dagoela, egunero praktikamente laburpen bat argazki eta hai biltegi grafiko bat dago hor gauzak probatzeko, pero berdin dio, no le supone nada. Igual ez dakit, udal bezala ere zerbait, ez dakit, prentzaurreko bat, o seditada bat errek, ez dakit, baina zeo zer, portea katxonde bat ez da, gauza serioa da. Ia errekazelan geratzen da, azkenean, terrenoak, lurzaiak eta, udal lurzaia zelan dagoen ere, desastre. Hor estabiltzea, Baina geratu da, gotxatu. Zaten da piztina. Lokatzea azbete da. Datoz trajeekin, datoz hauek asaltzen dana geratuko da ondo, zena esan izuten aurkezpena. Tal, y gorri, esto, lo otro, tal. La realidad es que pasan por encima absolutamente de la gente. Es lo único que falta, que pasen por encima de algo. Esta besterik falta. Orduan igual ya nos llevaremos de más a la cabeza, baina es que pasaba, ¿verdad? Bueno, legalki ez dakit urratze gehiago gana aldean. Legalki berri gauzabak eta egin, baina. Eta publikoki ere agian horra jolako enuk. Eta ez dagoen hau, erabietara zabaldu, o... Ez dakit. Planteatu, beha. Zer egin alda. Azkenengo ni konforme lotu nintzen pentsata Eusko Jaurlaritzak serion zebilela. Urak eten du da, batzatu zuen. Guk ez eskatu, Eure prozedura jarraitu dut egin zuten, baina. Arendun hasik ere ez dakit nez izatzen, baina. Urak araboak dekoz bestentzako. Suspentzinioa Oine autorizazioak gurak emango ditu. Ze eurek gelditu den. ez dakit nik zeintu bat, lehenengo, bigarrenan, hirugarrenan, ze katalana jundi da. Baina zalaketak ertzaitzen jarrita da. Bai, baiten egongo da. Nahi medidas cautelales, pero es que ez lotzagari, eta zalaketa jartzen duzu. Izurketak ari direla, Defentzia gozez. ya sabéis, otro mes, eta izurketak hor jarraitzen du, etengabe. Eurentzako eta berri hona zurez. Noretzat? Berteletik arentzat, Eta berri hona errekarentzat ez da berri hona. Eta terreno jarrentzat, hori ez da berri hona. Karroia bekemen egotea nahi duten egiten. Uraren kontratua badeko, teknikari batera, berari ditugu diotia zertan da bentzen. Eta zelan dugu, aizkari, baso zainari, hor pina rastoleko. Baina horrek seguro ditu diotela. Horrek ditu diotela. Baina berak ere eragin egingo du, orain. Baina bai, gure aldetik ere, udal moduan. Beste galdera Bai, Eso, inventario da data, bideen eta jabritza, eta hori berri daukagu, ez daukagu. hartu ditugun akordioak. Ondino azkenengo espedientean, ez dut aipatuko. Palazio baserri eta Igartu Aurreko baserriko bide horretan, ondino jente horren dago. Azkenengo eguna falta bidez, eta ez dakigu horietako batek eskaerarik aurkeztuko duen, alegaziorik egingo duen, edo ez, kopia eskatu digu.
dena den, Dago beste eskakizun berbere bai, etorri da. Herribide bat zabaltzeko. Ikusiko dugu si ez fundada o no, bueno, ikusiko dugu. A ver, expediente hauek ez dira, eskertienean. Epaitegia mugatu dute. Bai, baten, nik gastatuko dut, aholkulari juridiko gaz, saiatuko gara, erabekerik, arrazoi juridikoak topatzen, baina nik lau tipo, bi expediente bakoitzeko, gaitza abokatu gaz, eta nik badakit. Gartuakoan bera, Bai. Horre baita ere, nik pentsatzen eban igartuko bidean esela eroserik egongo, baina antza bi hausokien artean eskar egin duena eta ondokoa, antzan ere ez dakit nik gauza nola gaitzen, Ze eskar egin duenak, bera dinona bidea pribatua dela, eta beste dituenak eskara prozedura sustatu denak, goian, palasin basarian inguruan, bera dino bidea berea dela, eta itxi, honek zerka bat itxi nahi du. Eta zer gertatzen da, hausokidea, kotxea sartu egiten duela hortikan, eta gainik, klaro, baina bat ibiltzen badio, ikusiko dugu, zer gertatu. Osea, ni pentsatzen eban azkenengo espedienteak ez duela historia gehiagorik ekiko, bai. Antza da, ikusi barko dugu, eta dino da, hauek bati arrazoia ematen edezu, besteak egitea. Sartuko dizut, azkenean, sartuko gara abokatu gaz, eta sartuko gara epaitegietan. Eta epaiak esango du. Baina, dano kontente ipintzen posible, hausokien arteko lehiakia. Eta guk erabaki bago. Baina, berbeko dugu horren ikurman. Eta dokumentazio horretza bere egiten beni, dragona gartzen dugu. Oso komplexua dira espediente hori, oso komplexua. Baina, bueno, otsailan ez bada, matxoko denerako saltzeko aukera dago. Besterik? Bai, barkatu. Ia, gozo bat. Hemen defizioak hartu zuzenak egun numerokaz, por ejemplo, presupuestotan, oingo hien entera garen, ningu zikera. Zuok ez danik behar dugu, oingo hien entera garen. Numerokaz presupuestoak. Ulertu duzu? Nik ulertu dut Bez, pregunte bata. Idazkarik esan gotzu, no se entrega diren, eta no zikona deko guzen, eta no zikona eskatu dugun aportazinoko egiteko, hori, setiembrean hasi izan, eta jarraitu dugu analizan Hau beste gozo bat, hau gaztetxoko lokalizazio zera dut handia zuen. Gaztetxokon lokalizazioa kanbiata dago. A ver, erdere ezagutzut. Decisiones como el cambio de localización del Gaztetxoko, que no tiene ningún sentido. Vamos a asistentes sociales sin euskera contratados por el ayuntamiento. Zelan? izango da gazteak mugitu direla. Bai, udalgelana, bai. Eta bat izanak gazteak egokiagoa zelako toki hori gaztetxeko. Ez, izan zen 2 urteko lan bat. Gauzak apurtzen ziren, tirabirak eginen eta esan ginen gaztetxekoa ez badute zaintzen, gaztetxeko badik geratuko direla. 2 urteko lana. Gaztetxekoa berritu genuenean, esan genuen, udalgela proposagoa da, zuek toki hau zaintzen ikasten ez arte, baina guk esteko guk direlako zelan da obligatorio da, behartasunik gaztetxoko bat eukiteko.
ludoteka agian kontziliaziorako, baina gaztetxoko bat, beraiek ez badute tokia respetatzen, eta hori zen gaztekin egin genuen genera akordio bat. Osea, beraiek bazekiten, hola jarraitzen bazuten, toki horretatik udalgela daigako zirela. Eta telebista barik ez, joku barik. Gero kejatu ziren. Claro, kejatu egon ziren, baina hori eurekaz berbaintzen izan. Hori esan izen guk esan duela. Eta ez dakit ertzaina Bi urteko lan auki genuen. Ez dakit ertzaina ekarri zuen gau batean. Bueno, baina hori gaztetxokoan egon zirenean, bai. Osokidarik Baina hori izan gazteetaz egindako lan bat. Baina, bueno, hori... Eta, claro. Hori urte bat ditu da, ja... Bai, udaletan dauz. Bai. Ez dakit, urtea eta erdi itzen. Bai, ez da lokalizazio bat, gaztek joan gure bat igual. Ez, eurek ez ere gure, joan hori izen zen apur bete... Eurek gure bat, getozue eta libre ibili, baloiki horretako telebizioan kontra, zein edo zingu zuiteko. Apurtu zeren telebizioa. Baina gaztik ze edadetik ginuztuzua? Ba, gaztetxoko joaz... Amalautik gamo sortzin, pasadotean, amabitik amazortzina. Amaitik amazazpi sortzin. Eta aurten ja, bakatu dugu eladea, uste sortzitik aurrera, Eta beste luze bat, hau azerekoa, zer, zera duguna. Presupuestu aproba berdire leheneko, oin aprobaduz, eta durreko plenorako ja publikatzen diren, eta a través de modifikazio, egingo du. Baixa, diru galdun da, nizazta. Edo galdu, Ainera ez da egin. Azera dinozu, eskara egin duena hausokide batek. Edo zein. Bai, hori azere dona, zera. Ara bera peja ez zera. Ondia, dinozu. Ondia, Hori... Ez duzu ginen, zabarrez, John Berko da zerakan ez da. Herriko, bueno, terrenotatik, epingirutatik, zati bat da. Jon Inberko da, are gana bere esaten, ez zelan pasabarra du nortzea zera batek. Lo que pasa es que hor... Baina zer deko zu horrean joteko? Proiektu bera amaitu baritat da, proiektu bera anteproiektua baina ez dago. Anteproiektu dago, ez zira? Bader, diauzpedi horreira zen. Eta ez teizan, bikain duzun diputazioa, baina nik nahiko txuindotaz, eta hoitik garrain ez da dirurik. Osea, que ez bada dirurik, aurrek esango dut. Gaina diputazioak... Eta zein izan zen, leheneko urtean baietz eta baina bapes. Actuación conjunta gura dau diputazioak. Alde batera egitaz, baina zu kontra bota duzu, ontxedera horren kontra bota duzu. Horre kontuarik ez da posibilik horrek egin. Zer, ez zuia egin duzu. Ez, horrek egin duzen egin, nahu esaten. Baina garen ez duzu egin antza baina proiektu bere urte bizan eta baina garen proiektu garetako. No pesan dugu, oin urte bizan. Senatio, a ver, batzar gauki genuen diputazio gaz kafeterako, nik baten egon nintzen, kafeterako zuzendariagaz eta berbein genuen honen ingurun, baina ez da hori zati da, gatikako zati, errepide zati eta diputazioen zati. Diputazioen zati eta gatikako zati egiteko. Aurrekontu batitzak aipatu ziguten diputazio. Eta esan ziguten igez, nekez egongo zela aurrekonturik, igez, 2025an, hori egiteko. Eta horren zubertatu da. Azkenian ez da aurrekonturik egon. Ikusiko dugu aurten 2026an, aurrekonturik dago, baina diputazio bere partea, bere erantzuna, hemen bar dago. Karretera zetz. Baina udalana egingo da. Diputazioak emoten denerako dirua, udalana egingo da.
udalena zereneko da. Ara, A ber, honek, eta hori planteako du Martin. eta, alkatea dino, udalaren zatia bere kabuz udalak egiten. Uste dela 100.000 euroko aurrekontua da. Ni baino oso hori, baina nik egin dut Lasai, zu galdetu duzu eta nik azalpenak eman dut. Eta gu gara lagotu uniku ez dunako kontrapartidarik referendik ez da. Latik baita mintxo da lagotu uniku ez dunako jatabeko egiten dago. Bertoko berri ez Lemoizek ez da hori. Lemoizek ez da hori. Ziru? Super ziur. Vale. Ziur ez, super ziur. ¿Qué pasa? Es eso. ¿Qué pasa? Vamos y... ¿qué? Es que no se puede... ¿No puedo decir yo una cosa o Sí, qué? puedes, Si no pasa los santos ni sí pagaré. puedes decir, pero lo que no puedes es afirmar. Es lo que no se debe afirmar si no hay conocimiento. Si no se sabe, se puede especular, se puede, pero no se yo tengo puede una información afirmar. que creo que sí que tiene, pero bueno, no te voy a discutir. Raspamientos no, Bueno, Bueno, yo vale, ya sabes vale. que soy, Ya, bastante ya. expresiva. Sabes que soy bastante expresiva. sin Bueno, más. va, hori se da gana, ¿vale? Arkatu, ni zalantza badaukat. Gaur emandako bozketarekin, lau bozkarekin aurrekontuak horrela da. Ez que ez daukat maila zu. Momentu honetan, hau apurtxoa da, borromatxo. Momentu honetan, udalak baditu 2.500.000 aurrekontuetan. Atletikek gaur irabazten badu 2.000.000 eta 1.000 eurotiko ditu. Gu irabazte, herriak irabazte. Vaya, dice. Vaya, dice. Bueno, eskerrik asko, ezer komentateko... Vaya,